Hacer tu pedido online en Telepizza es mucho más fácil y cómodo. Te lo llevamos donde quieras y tienes el triple. 3 medianas por 7 euros cada una. Pide tu pizza favorita en telepizza.es. Love me if I just started packing, started packing. Baby, wait on my body, 'cause you are the American dream man. Bai hori da, azkenean pixka da, aurrak etortzen dira ba ideia horrekin, batez ere ba kampusa bereziki ba Errealeko izen horrekin, azkeneko urteetan ba gorakada taldeak, lehenengo taldeak, baina bueno, beste ere bai gorakada handia eman dute, nabaritzen da pila bat, gainea ikusita ba inguruko talde guztie baita ere baien kampusa dutela, ba gure kasuan oso pozik gaude, kopuru pila badago eta guren zaile gogoak etortzen dira, eta denak erraltzaret jantzita eta pixka bat ba ikastea alik eta gehien. Bai hori da, azkenean fundazioko oinarria eta pixka bat beraien baita ere ikasketa maila ikusita baita ere eskoletan, ba multikirola, hau da, espeziale ezberdinak landu, eta gero ba gauza guztia balioko liete, ba pixka bat ba gero futbola lantzeko, bai futbola bereziki, baina gero ba eskubaloia, saskibaloia, pilota, herrikirolak, beste gauza asko edezkenak futbolaz aparte, hori da. Oso ondo pasatzen ari naiz, zergatik lagunak berdinak egiten ari naiz, eta normalean futbola, baino orain barrene jolasten ari gara, ere eskupelota, oso ondo. Denak lagunak dira, baino gehien izan ditu dira, Javi eta Ander. Ondo pasatzen ari gara eta jolasten ari gara futbola, jolas asko, batzutan egiten ditugu ariketa fisikoak, eskupilota, eta orain ari dira jolasten txara egiten duena kanpoa jutea. Bai hori da, azkenean udara saritzen ditugu bi modelo bezala, bat izango zen hemengo kampusekoa, goizian zehar egiten direnak, eta daude bi moduak, talde mistoak orokorrak, eta bereziki da baita dago nesken talde bat, egite dutena bai futbola eta rugbia, eta gero ongo zen, ja kanpoan bi aste lekaro zen, bai izango zela ba, hemengo ekintza berdina, bueno, 24 ordutan banaturik, ez? Egia da, ba, indar gehiago egiten zaiola orduak, ba, talde lanari, autonomia, independentzia, jatearena, logelak zaintzearena, eta gero gauza parte, ba, bueno, bereziki entrenamenduak eta futbola ematen duena, ba, hemengo ba, idei eta teknikari berdinekin ban anlandu. Of an American man.